baina, suerte hoki egin duen beste alde batetik, porque hor Santa Susana zegoen monja bat, 40 urtekin edo monja sartu zana. Eta zan nire amaren maestra izandakoa Arriaundiko eskolan. Eta oso aurrerakoia zan. Eta sartu zan nagusi. Eta zan, Jose Antonio Agirreren lehengusina. Eta Paristik, eta ez dakiz bidaiatu zuen, eta gero sartu zan. Eta, klaro, guk esaten genuen, hau eta hau esan digute monja. Eta bera, entzuten zuen desa. Bueno, hori dana astu, hori dana guzurra da. Eta, claro, guk eukimen duen Kristo bat buruen, de mucho cuidado. Baina gero beste alde batetik hor, ematen dizu pentsatzeko beste... Hori guzurra da, ni adibidez. Ziurrezko, Durangon izango nintzela, lehenengo emakumea prakakin ibiltzen nintzela. Nire izeko begoinen modistasa, eta egin zidaten prakak, mendira joateko, zezenara joateko, ikuten nintzen sokamuturrotara. Eta jarri zidaten burua monjak, que anda con pantalones, ez dakiz. Eta bestea, esaten zuen, oso ondo egiten duzu, oso ondo. Prakakin ibiltzea, klaro, bera hortik ibilitako ikusiko zuen emakume asko prakakin, ezta? Baina bai, horretan fisko oso handia beneukan, porque monjak ziren, gure izaketa pentsatzen dudan bakoitzean, gu pasta berezia izan gara, porque auki dugun eziketarekin nahiko kobila artean normala atara gara.